eta artista. Zeramikakin hasi nintzen, lehenengo Debako eskolan, eta jarraian Aiako tailerra. Eta gero hortikan, Zelaiazpi taldean egon ginen, eta horri tenun interbentzioak eta hola batez ere. Eta gero paperakin, ibilbide luze ondoren, paperan inguruan eta liburu eraldatuakin izan ditut. Eta horrekin batea, beti hasieratik aurrekin lan asko indet, tailerren modura. Azkeneko famili tailerran formatu asko lantzen nahi naiz, museotako eta holako hemengo. Kontua da, azkenengo iteetela batez ere kolajea, eta azken erakusketak izan dira okendo, ostoz-osto erantzi, gero izan da, zenbat jende kabitzen da bihotz batean, hori Zumaian izan zen, eta gerora bakinen bagara, emakume taldia Santelmo Museoan, 80 berriak ere erakusketa hortan, eta guain dago 100 urte arte euskaldun hortan, museoko hortan. Hori izan da azkenengo hola, eta niretzako pauso ona. Museoan hola egon izan naiz, baina beti hori emakumeenakin, eta guain izan da pixkat hori arte inguruan, eta Nikolas Leku honan onduan jarri jate hortan oso gozi. Egia da, betiko fantasia bat izan dela baserri bat izatea, ez? Gero konturatzea lan amateula edo segundan, igual bere pegak ditula, baina fantasia bezala etxe formatua izango zen baserri bat. Gero baratza eta mermeladai, da hori, baina ikusten dala fantasia modukoa. Guain baratza naiz lantzen, da horrek sentiarazten naiz, esatet batzutan da eskatela delirioak, baserritar delirioak. Baina, delirio baino gehiago gauzak lantzen nahi, egia esan azitan, da hola asko naiz, bai. Eta horrek elotuko nuke baserria, ez? Nik uste, igual dantza pelikulan azaltzen zan, ez? Eta esan dugu, ze baserri hori, igual entzuta hor, eta gero zuek deituta, eta ikusi pixka webgunean. Eta ikusi bertan, zuegaitik, tailerronen. Eta etorri behar nun, da etorri nitzalenago ikustea, eta egia da, lotzia museo batean ideia tailerrekin oso ondo da. Eta famili tailerra ere formato ona da, ez? Heldu familimon bezala eta edade desberdinetako jendea elkartzean ikuste polita dela. Umiak ere ikuste guraso dela, pixkat desberdin, ez? Formato desberdin baten gauza berdinak egiten, ez? Oso polita, eta museuakin lotuta hori baitezu ekintza, gero ikustezu, bastante kompletua geratzea, ezta? Zartu nintzenean, zan pixkat, igual mistika jartzen naiz, baina hola espiritual, zatzu hemen zer, ez? Igual nire fantasia azkar pizte zaita, ostra, ez zaituan trasladatu iteizun bezala, ez? Traslado hori edo mistitismo hori eta karga hori sentitu nu, honekin, bai.